aziera azeer, eh, galdutakoen eh, gorpuak bilatzea eh, lehentasun bat izan zen. Eh, kontua da, aziera azeer, baita ere, eh, horretarako beharrezkoak ziren lanak kontuan izanik, eh, inguru horrek eh, arazo larri bat daukala egonkortasunaren ikuspuntutik, ma, aholku teknikoarekin egin behar izan zela eta aholku teknikoak geologoenak eta ingenierienak eskatzen zutela, ba, tentuz egitea, kontuan biz jokatzea, eta metodologia oso zehatz eta neurtu batekin jokatzea. Ezta? E, beraz, bueno, orain lehentasuna izaten ari da, e, eta hori bueno, ba, aholku tekniko horrekin e, e, egiten ari gara, hori esin bestekoa eta erakunde publiko batek beste erabatera ezin dezakelago jogoatu ulertuz, konprendituz eta partekatuz mina eta eta euren egoera mindua e, gobernuak ezin dezake besterik egin bai estatu baino e, orain arteko eta medio tamientoaren eraginaren inguruan adituak izaten dutenek izaten dute amiantoak eragina izateko pertsona batengan osasunaren gan osasunarengan e, kontaktu luzea izan behar dela, e, baina ez bi lau ordu e, etakoa baizik eta askozaz luzeagoa eta askozaz iraunkorragoa eta kontaktu zuzena izan behar dela. Azta. E, beraz, bueno, hori horrela izan zen, eta neurri guztiak hartu izan dira, eta e, jarraipen mediko guztiak egin izan dira baita ere, horren ondori horik egon ez dadin e, personen onzasunaren gan jaurlaritza prez dago, epaileak, edo bere kasuan fiskaltzak beharko lukeen informazio guztia, elarazteko, beti ere, administrazioak eskuartean artean daukan informazioaz ari bagara, eta ikerketa, ikerketak aurrera egindezan, eta argitu beharreko guztia, argitu, argitze bidean, ba, lagundezaken guztian lagundu alizateko.